Berak aipatu bezala, badira liburuan hitz jokoak eta pasarte batzuk euskeraz funtzionatzen dutenak eta gazteleraz indarra galdu zezaketenak. Eta nik uste indarrik galdu ez bakarrik ez dute indarrik galdu, baizik esan nuke irabazi egin dutela pasarte askotan. Adibidez, justu nik ere aukeratuta neukan zure irakurtzeko begin pasarte hori. Irutzen zaidalako gazteleraz are indar handiagoa daukala niniaren eta niño eta niñaren arteko jolas horrek. Niretzat plazera izan da, Miren Agurrekin lan egitea. Liburua itzuli zuenetik gaur arte konplize sentitu gaiten itzultzaile bezala, idazle bezala eta lagun bezala. Pentsatzen aritu naiz ze esan ezakeen aurki jokuaz orain arte esan gaberik, ze liburua argitaratu zenetik, euskeraz argitaratu zenetik, 3 urte eta erdi, 4 urte pasa dira, idazten hasi nintzenetik 6 edo 7 bai. Orduan, nire memorian ere pixka bat atzera gelditzen zen. Eta goz asko esanetan ditut liburu hori buruz. Eta gogoratu naiz, orain dela ia 4 urte liburu atera zanean, jaso nuen e-mail batekin, Pello Añorga idazle eta ikuriko talariak idatzi zidan esanaz, liburu honetan gehien gustatu zitzaiona protagonisten izenak ziren. 3 narratzaile dauzka, El juego de las sillas aurki joku honek, Teresa, Martina eta Eulali, 3 emakume oso diferente eta narratiboki ere funtzio ezberdinak betetzen dituztenak. Pello Añorgak esan zidanean, gehien izenak gustatu zitzaizkiola harritu egin nintzen, ez nion ondo ulertu, nik ustez aliritzira aukeratu monituelako izen horiek gure aitonamonen kuadrillakoen izenen artean. Baina Pello esaten zidan, narratzaile bakoitzaren izenak asko esaten zuela hari buruz, izenak ematen ziela izana. Teresa esaten zidan. Teresak ere du barruan. Teresa exigentzia da. Hau egiten du eta hura ere bai. Emakume kontu ez gain, gizonez kontuak ere egiten ditu. Hau ikusten du eta hura ere bai. Bi begin dituenez, 2 aldiz ikusten baitu. Teresak kontatuko dizkigu gai sozialak eta gizarteak ezarritako mugak gainditzeak izan dezakeen prezioaren berri emango digu. Martina, esaten zidan, Martina Marte da, eta harri, eta mina. Martinak kontatuko dizkigu sentimentuak eta etxeko suak, arrizko hormen arteko istorioak eta bihotza hulen minak. Eta Eulali da Euli zioen, eta Liliput, eta oro Lili poesia. Han eta hemen pausatzen dena fantasiaren eskutik, egan dabilena minen eta exigentziaren gainetik. Eulalik asmatu egingo ditu ulertu ezin dituenak. Eulali da irudimenaren ahotsa, fantasia du salvazio. Polita iruditzen zitzaidan kontatzeko.